Nirekin gaur kozinatzera etorriko den aurpegia ezaguna egingo zaizue, bai. Bat, telebistan ikusi dezuelako, bi, antzoki batean antzeslanak egiten, edo erromiri batean ikusi dezuelako, soinua jotzen. Ez dut uste, baina akaso Marokon ikusi duzue Renault Kangoo batekin ziztu bizian pasatzen. Ha, zein ote da? 20 segundu itxoin eta guantxe zautuko zuen. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Ander, ongi etorri, zer moduz? Ondo, ongi. Nire bai? Ni ezin hobe, hemen txegoan nirekin, ondo pasatzeko prest. Erromeritan, aktore lanetan, telebistan, antzeslanetan, danetan ikusi diau, ez da? Salsazalea. Salsazalea, ez da? Bai. Gaina, piztu telebistan, jende asko ezautuko zin horre, ez da? Bai, batzuk konfunditu iteit joan. Ide urpegi ezagun nahi ezaia, baina etzegien o bezperako karnizeroa, o fontaneroa, baina, bai, aurpegi zenbatiek ezagun nahi. Sallo polita earki pasatzeko behitzat, ez da? Oso ondo, bai. Bueno, guen estiak esango zukaldene artista bat, aizela? Bueno, zenbat jarrituko egin hemen ikusita. Bai, Gustatu ezaia, baina ibili, nahi nukena baino gutxigo, así que... Bueno, gaur, lasai ibiliko gea, perretxiko krema bat ingo deu, gio hau ez topin bezala laungarri, eta gio gila kurruskari batzu jakin, eta aldi berian, nondin doakoak ezautu, eta hor kanguak nondin doa ibilia izen, eta dana, bale? Oso ondo. Adi lagunak, saio bikaina datorreta. Bueno, Ander eta launak, garatuko izuet pausuz, nondik noa biliko gehan, perretxiku krema biteko garaian, gaur perretxiku hauekin ingo deu, baina barrengorrekin, ontua balin bazak azu geho eta hobeto, eta zehose basuan topatuta gaulema, guendik eta hobeto. Baina gaurkoan ingo deuna da, hau esekin. Eta hemen ingo deuna da, tipulina, porrua eta batzuia, ondo erregozi, behin ondo goxatuta daudenian, perretxikoa botako ditugu bertara, jarraituko dugu goxatzen, eta gio zeingo dugu, salda bota, eta horrutziko dugu murrizten. Dein dana murriztu danean, dana xamura danean, gatzan puntua jarriko jo, eta botako jo gurina, birrindu, eta pixkat, kurkuma pixkat, ikutua emateko. Eta hori gingo duguna da, krema goxo bat. Ondo birrindu, iragatzi, txukun jarri, eta gero emendakau, arrautzatxo bat, gingo duguna da eskaldatu, eta kreman erdian jarri. Eta baita ingo duguna da, beste perretxiko hauek, irugilarra eta baratzuri freskua, pusketetanin, salteatu, baita ere bertan pusketa botatzeko, eta hoi gutxi balitz, ingo duguna da, hemendikan, mamilatea, pusketetan ingo dugu, finak, laukitxuakin, eta olilua eta batzuin pixkatekin eta eskaiakin, salteatu, baita ere krematxoa botatzeko. Hola esan da, errexe amateik? Errexe amateik, bertxoa botatazio, guain inin berdit jaulana, bertxoa errez botatzea, geho inin behar. Bueno, esan dakua, martxan jarri bergea, nik barazki goxatzen hasiko naiz, bale? Eta zu adibidez, perretxiko hau garbitzen. Bale. Errexingo egau, guain Zeratikan oso garbi etortzen dira, oso garbi etortzen dira. Bukaeran, eukitzeik hemen lurran azteituken leku hoi, hoiken dute zio, eta perretxiko hauek, ia prest daude, gaina txiki xamarra dira, geho nazu, bi golpe eman horrela, goxatzen jartzeko, eta hola jungo, eta geho hauek organikoa bota horbera, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu, eta esan dakua, ni hasiko naiz, sarta jaundi bat hartu, eta dena goxatzen jartzen. Bueno, kontatu iguzu, hainbeste gauzekin ibilta esku artian, zerrekin zabiltza guantxe? Oain gehien bat, bakarrizketakin nebilek. Egirek, bakarrizketak azken urtetan izan dialako gorakada bat, ez? Bereziki, hemen Donosti nionuan movimendu bat, Iruda Matxo eta Bagerak intzien probaleku bat, dokan, Donostiko kafean zokian, eta horri intzien pixkat mikrofono iriki esate zaion formato, ez? Eta jende, pixkat... Erraztu jendia area guteko, ez da? Bai, probatzeko leku bat, ez? Azkenen, igual aize ire kuadriako graziosoa, ez? Baina esatek, horti... Aukera zenek ematezian, hemen holtza batea igota... Oidek. Eta da esan oso ondo funtzionatu zian horrek, geho, tamalez doka itxi inoan,
Baina, hortikan gero toki gehiota zabalduek zea hoi ez, probalekun formatu hoi, eta ja kuadrietxo bat gebizek, bai Gipuzkoan, bai Bizkaian, Araban eta ere bai, eta esan kuadria oso polite gebizek bakarrizketak egiten, bazegit bakarren bate hemendi pasata badaola. Bai, baten bat pasai, baten bat. Azken ningua katanakin anagoitia etorri guan, bai. Eta hoxe, horrekin pixka saltxan, eta gaina askotan ibiltzeatuk, iruzpalau ibiltzeatuk saio berdinen, eta gustoa, horre saltxan. Osa, juntatzen zate iru lau, eta irurok juntatzen zate elkarrekin, Oidek. Pixka sasi bertxolarik eta bezala, Ondo. Igual bertxolari pikauta egon gotuk, baina bai. Tokatzeana, aztia bakarrizketak egiten, no? Oidek. Baina ikusiko guzukalden azte baldin bagea. Ordu neziko beste graziko. Eka, txila, mar. Ondo. Bueno, eta Ander, ire bakarrizketa, zertaziak, ze jorratzen da bertan? Gehien bat zentratu ninoan Gipuzkoarra izate horren ingurun. Azkenen, erromeritan 10 urte zibilin itxoanen, pixkat, Gipuzkoa tiatatze ginenen, asko Bizkaian da Naparron da, los giputxis eta giputxiak, eta ikusten, letxe, jendek bazeuk Gipuzkoarrakiko zerbait, ez? Inbirilla igual. Bueno. Eta ikusi nien horti bazeola gaie, eta horren ingunun ez dit gehiagi zeatu nahi, destapatu nahi, ez? Gero jende geztik etorri nahiko. Karo. Ikustea, baina bai, hoi pixkat ardatz hartuta, konparatzean olako agean Gipuzkoarrak, bestelako euskaldunekin alderatuz. Eta horri, pixkat saltxa pixka bilatzen. Ikutun bat esategatik, hemen saltxa pixka jartzegatik, hola... Bueno, iten hau, adibidez, azten hau Bizkaitarrakin konparatuz, ez? Bizkaitarrak ezote haukaten, beste grazi bat, ez? Gurekin alderauta. Ezote gehan sosoagoak Gipuzkoarrak, eta pixkat azten hau gola... Pixkat europesiatuagoak, ez da? Pixkat gora behira, pixkat hotzagoak eta... Gainak Gipuzkoar batek esan da, ez? Jendeare pixkat eskolokatu ditek, ez? Esate, letxe. Beti izan gaitu Gipuzkoarrak, ez? Pixkat petxua da, benetako euskaldunak Gipuzkoarrak, da. Bueno, horti, pixkat hori deseraikiz bezala. Eta, bueno, hortik iteite bidetxo bat, eta... No. Zenekin juteaiz? Jute izenean normalian, zenekin tokatzen zai jutea? Denetik, batzekite... Hemen adibidez Julen Portillo dontzala batzekit, Julenekin askotan ibilinauk. Austarrabea. Gero baita ere Maialen Sorzabalbere. Oain izen asko esan gabe gaiatuko zaizkiak, eta enikin nahi inor aserretzeik Mirari Martiarena baita ere. Eta asko. Eta, ire bakarrizketakin, saioen bat irabazitakoa baiz, ez da? Bai, justu, azkenen bakarrizketan asunto honek izan duen gorakada guzti honetan baita ere, Goiena telebistakin, Debagoienako telebistan eskutik, antolatu ziren bakarrizketa lehiaketa bat. Egirek, asera baten, etzian gogo gehiagin ematen. Gau, lehiaketa izate horrek pixkat atzeak aiteziaken, Osea, nik enin lehiatu nahi. Baina aldiz... Baina irabazi bai. Hombre. Gipuzkoa izan da. Oirek. Baina nik gehiago ikustenin, plaza bat gehiago bezala, ez? Lehen esan diten... algaraka ez barkatu. Aurrena dokan inoan zea hortan, mikrofono iriki hortan, eukin inplaza bat, da gero beste bizpairu saio eukin izkin, esan, eta guain, saio gehiago nola. Eta sortu guan lehiaketan aukera hori, da esaten. Bueno, nik hartuko iat, plaza bat gehiago bezala. Izango baliz bezala. Eta gaina, lehenbiziko kanporaketan, kanporaketa goitzen irabazlea pasatzen, eta ez nian nik irabazi. Orduan, berez kanpo gelditzen itxoan. Baina, bazeoan repeska moduko bat, eta repeska hartan nahi pasazieteken zehara, finale, eta gero... Eta harrapata pasa. Eta gainea, izan bartzian, aldiro, bakarrizketa desberdinak, da nik eneukean beste bat. Orduan, ninbarri zanin finaleako... Berri bat idatzi dezain, bueno... Hemen di auskalo. Eta lehiaketa horta, bakarrizketa horrekin junitzan, Gipuzkoaren historia horrekin? Bai. Lehenbizik horta bai, da gero beste esanik, zerbait aldatu beharko ite hemen. Eta pentsatu nien, zertzeu edik nik humorea, ene burekin sartuz, eta pentsatu nien, suturra hundi daukaun ingurun, igual humore pixkatin nezak. Usaimenare, bai? Usaimena oso, erraminta hona ukenak, oidek. Eta horti nin bakarrizketa. Eta primeranen ikusgaizerek. Bai, lau kanporaketa horiek, eta... Nola izenaik, bakarrizketa horrek, inuanak, sudurran historia horrek, nola ditu dion? Izenik egitxoan. Sudurra hundina esate ziot, baina ez ditola... Eta oidenak ez erek, azkenen primeranen algaraka saioa bilatu ezkeo, hortzerek zeak. Lau kanporaketak eta finala. Eta diez, bakarrizketa horiek.
ikudeatzeituk hasieratik bukaeraino, norbait laguntzeik, ikideazteituk, o nola itek historia? Bueno, bai, idatzi neonek. Azkenen nik funtzionatzeko zeugutenera, eta asko ikuste ziten aredek, kuadernotxo bat, o zerbait ez, azkenen idea bat eukitakon, nun batie jaso. Nik askotan, ne burui mezuak bialtzen ziot. Ostra, igual idea hau, o momentun grazia indiken zerbait, jaso behintzat. Eta gero hor dauzkek perla piloan nun bai jasota, askotan irakurtzetu. Eta gero bildu, talotu, eta... Batzuk bere pixu zero itzetu. Esate, hau... Begaraien grazia ingo ziaken, baina hau etxego, honi etxego geltzeik, ez? Eta beste batzuta ez de, ostra, hau honekin igual josi ezkeo da, itek, bueno, bide bat igual ikusteko, igual forzatu itek bidea baita ere, ez? Bueno, naita... Horren, hau nola atea nahi dilaten, zeo zein goia eta gotea zeko. Sudura hundia auketela, da, bueno, horren ariare, bai. Eta adibidez, Ander, bakarrizketa batek, ez diko soluzia izan behar, ez da zenbat iraun biharrik, horre hongoek, a ber, txekia izango eke, 8 minutu, baina eske berroi iraguten baiz, oia junitek, ez da, eskutatikan. Zenbat iraute iriak adibidez? Ordula ordenen bueltan. Ordula ordenen bueltan, saietzea juk normalen, lauzpagoz jute baldin bagea, bakoitzek ordula orden, eta hartaka, dituk... Ordu betetxe bat, Oide, konzentrautako zeak. Gero, ordu erdi bat igual luzatzeko aine ere, saietu nintzeke, baina ja, ordu betean ez, ana goitea bat, edo Antxon, edo Jon Plazaolak iteuen bezala, beste maila bat eskatzik, ez? Ordu bete bat hor, etengabe goran, ez? Zaila izan biharrik, ez da? Bai, jazeoke bestela urtu, ez? Aste bali maiz dauzkeken lautxistekin, luzatzeati, arrisko ezeugek eroitzekoa. Netzako pixkade korrika bezala, ez? Igual aurren asteiz, 10 kilometroko cross batetik. Da, geho urruna, igual maratoi erdie. Da, urruna, bate egin goik. Bizitan dana bezala, azkenin jan, ez da? Aurren asteiz arroz prikituti. Da, geho urruna, Zuzenian esferifikazioan ebaekin, hasia izalda ikasten da arroz prikitu egiten, da, geho gehokuak. Oidek. Ondo. Eta adibidez, esan deken bezala ikudeatzeitukela, ikidazteituk, gero, nutu egiten dek lehen da biziko proba? Hau, kalea eta baino lehenu etxekin, lagun artian, etxian, norbaitek kontatuko jok, ez da? Horrek ekiston respetu eman ziak. Ze, azkenen, holtza baten danen tira baino, lagun bati aurrez aurre iteke, askotan bakarrik aurrez aurre, ez da igual ez dik parriken, da irire kendu iteik, txiste horrekiko, eta hortako dek oso importantea, mikrofono irikin zea hoi, ez da? Oain adibidez, Iruñan, laban ere ikeizkie, deban ere bai, eta, karo, horrek azkenen presioak entzeik, bai, probatzea di joan nahi, eta publikoa ere bai, ez? Asiret izatzeko bida, hau mikrofono iriki bada, eta hemen probatzea goazena, dek esperimentu bat, orduan, igual, ondo atako eta grazien da normalen baiz, jendeare predisposizio horrekin ziak, baina igual ez, eta horri eskerrak, juteiz baitare Goizu moldatzen, igual hau ez, hau hola, baina gertatzen zekak ere bai, esatekena, igual plaza baten, gauza batek, igual kiston barreara indik eta urrengo baten beste baten ez dira inbeste egiten, ez da? Segun ze plazatan ahon, ez da? Eta alrebese bai, alrebese, zehotze funtzionau da urrengo junda batez. Eta nola gehatzen, ez teki erreza izan behar, no? Aurrea tira, no? Aurrea. Bai, hombre, pixkat, bazkenen aurreneko impresioa bintzat probaleku baten, eta gero horti aurrea, dek pixkat ikustea, ja, 3 lau inditukenen, eta lau aldiz funtzionatuen, esatik, bona, dek, ez? Baten bai da besten ez, igual publikon mendezeoko plazan mendera, hola jutez pixkat gauzek eitu, gauzek endu, hemen bezala txu. Bai, ala dek, probakin, da gostatzean nian, berriroin. Oide. Eta zezan bernian, adibidez, guain, esan dezun bezala, bakarrizketa puri-purinan dagoela, ze Euskal Herrian bakarrizketalari asko zaudete? Gio eta gehiago, ateatzen nahi dira? Nik bait zagonike. Bai. Azken baten, jendearea aidek animatzen guain arte, etzeoan estena hoi, o ez hainbeste. Guain derrepente, bakarrizketak deskubritu dizki hau, ez? Ate batek esan, lehena hori bazeran, da bazerean. Guain bazeok, jendeak ere nahirik bakarrizketa, pixka modan jarriek, eta eote hortan ere, jendeak ikusten dik, eta esatik, igual, jendeare ikek animatu. Eta baita ere tailerrak indituk, eta orduan, gutxinaka, bai nabaritzek, goraka da bada. Osa, tailerrak nahi esan kurtzituak eta ikasteko, eta azkenean dana bezala ikasin behar den bizitzan. Zeo zeuki behar deke bai barruan, ez da? Bai, lehenbiziko ezin eona. Osa, esateko, nik nahi dit, atea, mikrofono bat hartuta, eta gauze kontatu. Gero, bazeudek
mekanismo batzuk bat zeude. Eta mekanismoen bat ola guri erakusteko, o baten bat azten nahi bak eta zer. Oso tipikoa dek adibidez, enumerazioa dira, ez? Igual esatetuk, asteiz gauzek enumeratzen, eta batetuk bat, bi, eta hirugarrengon esagerazioa sartez, eta hor... Vale, eta gero berrio bera, eta aldapankora, eta bera, eta bale. Oidek, azkenen dek sorpresa biletzek, ez? Bai, zehose pustutzen juteiz, eta gero bota iteak, ez da? Oidek. Eta zezan bernian, haue guztiak oso itxita hon berdie, bueno, ire kasuan, ni pentsatzet igual bakoitzak erabatea itikela, baina improvisazioa ere bazio gor. Bai, eta politia hoidek, bada honen, eta ona, osea, improvisazio askore izan zeike kaotikoa, eta igual gehiagire... Eskutatik gutia ziar, ez da? Baina pixkat politiedek, eta plazara egokitzeare, eta bertan da honak ikustea, bertako zerbait referentzia itzaionake berezi jeik, ez? Bestela dek, zein noa esan, etengabe reproduzitzen zerbait masiboa, ez? Eta, bueno... Eta gero, ziok historiare bai, askotan, iretazin behar dira pixkat parre, eta iretazin behar, horrek errestuiteik, ez da? Bai. Ni uste ikusten den norbait, bere buruz parrez, paren daunare gombiatzeik, lasaia oparrikia, ez? Bestengati parrikia, bueno, errezadek, baina ikuste hoenen nire burungati parrez da, bueno, ondo errezitekela hoi. Gauzak humorekin hartzen, eta... Bai, kutsatu itek, eta... Onda. Bueno, Ander, hemen itzein da itzein, da bagitxestik aurre, Ni hain hau flojo xamar. Lasa etxik hau presa gehiagin, hau goxatu behar diu, hoi honea gotatzeko. Eta hemen dauna da porrua, tipula eta batzuiak goxatzen, eta bitarten jungoa erreportai bat ikustea. Primeran. Miriam, chef integratiba, eta ikusiko zuen, bertan, beti errezeta, bereziak ititu. Aber gaurkoan zein digun. Kaixo Joseba, berriro ere Miriam Baliarra indikan, gaurkoan seitana erakutsiko dizuet. Errezeta apropos bat veganoentzako. Ea atsegin duzuen. Gaurkoan seitana aurkeztuko dizuet, bai, seitana irinaren glutenarekin egina dago. Eta erakutsiko dizuet egiten seitan azkar bat. Gero, beste alde batetikan, proteina vegetal bezala, lekaleak ebai topatu ditzazkegu, eta bestetikan, tenpea, soja fermentatu batekin, eta gero daukagu tofua, izango litzatekela, soja esnearen gazta moduko bat. Baina gaurkoan seitanan oinarrituko gea. Eta bueno, gaur egin behar dugun errezeta izango da seitan biribilki bat saltxan. Seitana lortzeko garaian 3 eratara lortu dezakegu. Bat erosia, bestea glutenatikan, etxen egin dezakegula, eta bestea irinatikan. Bueno, eta gaurkoan egingo dugu seitana, baino era azkarrean. Glutena daukagu, urakin astuko dugu eta gatz pixka bat, eta egosi eta listo. Eta gaurko errezeta egiteko garaian, alde batetikan saltxa egingo dugu, erabiliko dugula tipula, azenarioa eta shiitake batzuk. Eta gero, beste aldetikan, eukiko dugu seitana, eta seitan hori errebozatu egingo dugu, baino txitxirio irin batekin. Zergatikan irina txitxirioena, ez emateagatikan unbeiste glutena errezeta honi. Eta errebozatze horrek emango dio xamurtasun puntu bat. Seitana generalean, alternatiba bat da, haragia jaten ez duten entzan. Haragia moduan erabili genezake, adibidez, boloñesa bat egiteko, edo piperbete batzuk betetzeko. Haragiai eman geniezaioken jokua, seitanari eman diezaiokegu. Aporte proteiko handia dauka, kasu batzutan haragiak baino gehiago, baino xurgaketa ez da berdina. Baino proteina on bat sartu nahi balin badiogu, seitana aukera polit badaukagu. Testuraldetik, hola bizkotxo moduko xamurtasun puntu hori badauke, eta bueno, zapore atletikan pixka bat zer jartzen diogun inguruan zapore hori hartuko du. Veganismoan seitana karrera ona dauka, eta nik usten dut proteina vegetaletikan igual ezagunena izan daitekeela. Plateratzerakoan saltxan jarriko dugu seitana, zaporeak pixka bat nahastu daitezen, eta plateratuko dugu. Beitu Joseba, gaurko errezetaren proposamena, haragiaren ordez, seitana. Seitan biribilkia, saltxan osasuntxua, veganoa eta denon gustokoa. Hurren arte!
Ai, ama, Miriam, zenbat erakuste iguzun, da beti gauza berez egiten, da gu beti zukin ikasten. Ea, lehenu baino behan du, beste reportai bat itezun, da jarraitzen dugu ikasten zurekin. Beza arkada hondi bat, eta gurean jarraitu ero. Beitu hemen, barazkik, 10 minutuan 6 txura hartu duen, Eharra. Eharra. Hau, zera, revueltu batetik hori bali jozu. Baina, gaur, barrengorrin saltxa ingo dugu. Barrengorrina ez, barkatu, perretxiko na. Hemen ingo duena da, ja, perretxiko gainea bota, hoi martxan dakau, eta jarraitu behar deuna da, betu, guain, betu, ogila esetuko jak, bale? Vale. Ogila, emango jatemen, zerradun labana, errexago ibiltzeko, bale, bestela asko amustu iten dira. Bai. Eta hemen zekat, zerradun labana, eta ingo ekenadek, bizan, azalak endu ingo zio, bale? Mamillak imakarri ingoitugu. Eta nabek, jute izenaek ja, hola, arito batzuk mozteituk, nabek izkina kentzilok pixkat horrela, eta gero ja, mamilla dakakenian bakarrikan, hola, lau izkinak endu, Bai. horrela xe, vale, hau ez bota, hau batzu izopaiteko gorde, batzu izopaiteko, eharra, hau salteatu, batzu ja, eta Hoi falta hementxe. egin da. Eta gero hauek, ba, hola, pusketatxo egiteituk, Vale. indikadibez iru, eta hauek gio, bai, batzu jakin da eskaiakin salteatuko ditugu, Kategoria. eta olioakin, vale? Oso ondo. Venga, hoi zure kontu, eta ni hemen juguna izena da, ba, baratzu fresko hau egarbitzen, honei bi guelta maten, eta bago aztxerrek itxarraka. Bueno, piztu telebista, ze saio polita, ze harra eken. Oso ondo pasatziat ikusten. Bai, da guke bai parte hartzen, Bai, ez da? Bai, azkenen, oidek ikusteana, osea, asko pentsatzen baina, antzestu, otalo, ez. O, iaiz, hor benetako hander ikusten jau. Bai, benetako hander, eta benetako beste hander, eta benetako Maialen, eta benetako Oye, sabrena Felitxu. mutiko batekin atetzen, Leo neska batekin, ez da? Bai, Maialendek handerren arreba. Hori, Eta biak hori. ditu nire kuadrillakoak. Vale. Eta oidek nire etxeko sofa. Osea, Onda, eta nik uste dit, hor da hola programan xarma, ez da? Dala benetako etxe bat, benetako sofa bat, eta benetako lagun arte bat, eta konfiantza horrek, giro horrek transmititzeunak engantxatzeik telebistan bestalden. Bai, gaina emateik behailekina, hola, etxian ikusten, da parra bat botatzen, da geho, batak geho, bestiak geho, amestoitarrake bai, osautarrak eta, Bai. Hori guain, pena pixan eman dizatik, saio berri jasiek aurten, eta arpegi guztik aldau, eta, baina bat, ja hain hauk xarmartzen, hain hauk xarmartzen. Oirire hartu inguzio, azkenen, Hombre. kariño, azkenen, dekzea hoi ez, sofa haindek norbere etxeko, ez, Bai. kutxune, ez, da ikustea jende bat, bere etxen, bere sofan, Etxeko tripak egin azkenean, eta? bai, eta azkenen benetako izate horrek engantxatzeik nere ustez behintzat. Bai. Oidek programa Bai, horrek. porque hor komentarioak inda etxeate, mosten hor, benetako komentarioak ikutuke, igual gora Bai. tortezatetan batzutan, Ez, benetan, azkenen... Etxene oteana. Bai. Eske oide, egongo baina gine denboa uzin mingaina ikozkaka eta... Bai, etzan txarmakin ateako. Ez pa, da nik uste dit, oidala azkenen polite ez, eta zenbat aldiz guk geoke programa ikusteakon, igual guk indako komentarioet ikusi beste norbait egin dula, eta pentsatzeit etxen da hona ire berdine pasako zaiola, Bai. ez? Esan, zen nazka da, eta handa honak esatea ikustean nola eduki berdinei, reazio oso antzekok, edo oso kontrakok, batzuk igual, ze polite. Ze gauza ikusten duzu, ze gauza zebek telebistan, Bai. Hombre, pentsatzeit hoi bilatzea la baita ere, ez? Hombre, gauza bereziak topatu Nazka, eta... poza, tristura, beldurre, emoziokin jolastea. Eta hor konektatzei baita ere, ez? Azkenen gertuko zerbait, eta gaina emoziok guaindiken gehiago gertuatze gatxie. Ona. Eta grabaketa horiek, errexak izate dituan, o luze jute dituan, o nola dituko hori? Area jun, telebista garri, goxatu, eta bestia egan grabatzen, ez da? Bai. Osea, netzako ban, hoxe, atxalde pasa, atxein bat, azkenen ne laun batekin, telebizioa ikuste zana, ez zeuke beste trampaik. Eta zezan bernian, pena hartuko zenuten aurten ez da hola zuentzako lekua, ose, dana aldatu izkile, no? Bai, pena puntxu bat. Pena, aurten ez hau, baina, bueno, danak aldatu hienian, bueno, danak junditu kalea. Pena puntxu bat, bai. Ni bakarrik jongo bai izan. Hori esateko, zein un gaizki ez, igual dutxatu inberno, no? Bai, baina, azkenen hiru urte izan dituk, 3 denboraldi, eta bai. Hiru pasaitu bai, Bai, denbo azkar pasatzek. Eta kaletik handa jendeak zezate zian, honen arira. Batzuk ez dautze ziekean, ez, da esatea, opa piztu telebista, beste batzukin pasatzeuan,
hola, behira gatzei joan da, esatzen, niki ezautzea hau. Eta, kao, igizio esan nahi. Bai, piztu... Piru teleiz da, bai, niki ezautzea eta. Etzekipa. Eta gero gainean, noizpai pasazeak, bai, inakin semea, eta beste nun baina igualetzin ez da. Baina bai, ikustek, zenbaiek, ez hau ezautzen izenez, aurpegi hau. Neekin egertatzek, azkenean egia esan jendeak igual ezautzen, baina ez baik mantal aurrekoak ikusten, ez baik arginan onduan ikusten batzete, ezautit, baina igual beste nun baiten da. Epa, eta... Oide, egizatekena, etxekiko bizilaguna izen, o arategiko lehen osan deken bezala, o... Oide. Beste zematek oso garbi, haupa, bizu telebista, eta ze ondo, eta ze ondo pasatzen duen zuekin, da... Bai, egizan, bereziki adineko jendea oso eskerronekoa, da beti, esan ez, ze tarte polite, da zea, gaztego, zea xo, zakarra gore bai batzuk, hola... Opa, bizu telebista, izeina izo. Baina bai. Eta ja, zagartotean topatzen baitu, ja liada. Ni Telecinkokoan hau. Onda. Bueno, eta hau izan dek lehen da biziko esperientzia telebistan? O zeo zein daukan lehenuo? Kolaboratu zea soltetan, bai, baina, esan nahi, milusten parte hartzei izan itxoan. Beti hola salsan ibili nahi zenez, tokatu izan zaiak batea beste, baino ez hola modu jarraitu baten, bai, hause aurrenekoa. Eta oso esperientzi polite. Eta guztua ibilia, ezta? Bai, eske azkenen, telebista bai, baino, karo, telebistan platoidek nere etxea. Ez, orduan, sensazio oso raroek, ibal ibiliko gaine, zertzekipa, miramonea junez, izango guan beste gauz bat, ez? Baino... Ja, etxea etorri, eta horre tortze guan kamara, bat soinu eta eramateikena, ez da? Eta hoikine oso ondo, ez? Azkenen ekipo haitek, eta, bueno, denak funtzionatzeik, beti produktoa dek telebistan ikusteana, da ez teki ikusten askotan atzeti zelan da honez, eta danak guztua eote hortan funtzionatzeik ondo, ez? Programak, ni uste doi dala baita ere, klabea. Ondo. Egia esan bai oso naturala ikuste zaizu, daik esan deken bezala leheno azkenien hori iaiz, ez da? Ia izango bat, eta... Berbea, bai. Eta errealitateak injutea honea aurra, beti hor, gaiz horretan hili berren, iegoaiz, ondo pasa, eta bali joek aurrea, ez da? Oidek. Eta, geho, antzeslanak ebai. Bai. Antzeslanetan ebai ibilitakoa zea, ez da? Bai, azkenen, bueltan ibilatzeit, holtza, ez? Eta baia batzuk dozena bat urteo, Tolosan Katiuska antzerki taldea, sortu gendula, hasiran antzerki tailer bezala, eta gero pixkana, gure obrak iten, eta bar, eta hortxe gebiltzak, oain iazko martxon bukatu genin gure azken obra, azken emanaldien genin, Armi Arma izenekoa, eta guain bagebiltzak, obra berri bat idatzi nahien, gure artean idatzi, eta bastante modu kooperatibon hilei guk idatzi, gu aserretu, gu konpondu. Eta itzeiten dek pluralian, zenekin ibiltzea izor? Bueno, asiran hasi gitxoan dozena bat laun gitxoan, baina pixkanaka, bakoitzek, beste bizimodu bat izegika, taldea holtza behintzat utzin dik, naizta gero farita eta launtza eta beti izatzen, eta guain gatzea juk, 5 laun. Zuzendari edek Idoia Gereñu, eta gero Xabi Gomez, Idoia Bengoetxea, Olatz Godoi eta ni neu, 5 osatzei hau gaur egun, Katiuska antzerkitan. Katiuska ze topatuko dugu, ze ikuste dugu holtza gainean? Katiuskan topatuko dezue, aldala antzerki desberdin bat nahi duen jendea, ez? Nola saltzea izen, handerrez. Baina egidek bai saiatze gehala, ies iten ohikotik, ez? Adibidez, Armi Arma baiuan, lan mundua eta armagintza uztartze zituen obra bat, ez? Orduan, ez deko ohikoa armai buruz eta lan munduai buruz holtzan hitzekia, ez? Edo esate bateako aurreko obra izan noan Zorion Utxa, da hor distopia baldan duenean, eta memoria ezabatzean inguruan aju bitxoan, orduan,
bai bilatzeiu, eta eroso edo aiu komedian eta humorean. Hau beti humorean bitartez, humore gabe Ni baki bai, egiten. baino antzerki talde honen zea politenadek, beste zemaiek, gorputza irazten nahi, edo alderdi poetiko bati, edo estenografiai, pixu gehiago emateiela, ez da, hortzeok, ez, nik beti humorea bilatzei, beste gorputza irazpena bilatzei, da... Eta tanon artea ditezu egin dugu antzes lana. Oide, gilegu kistona diskutitu, eta gero, gero hortzeo zehateatzek. Eta hori nola lantzen dezu, adibidez, hor zuzendari zio eta zuzendari galdete batetik bestea markatzeik idoia eta dana? Zenek idazteik idoia, nola egiten dezu? Bueno, daneti indiu. Inizan dugu testu bat hartuta egokitu, inizan dugu danon arten idatzire bai, da, karo, oiredek, Triplera, no? Bai. Diktadura askotan, ez tek demokratikoa, baina efizientea, bai. Baina lan aurre ateatzeko inin biharreko la askotan, no? Bai. Eta oain gontan, taldekide bat aidek gehiago idaztean zentratzen, eta, gainontzekoak iteiu, pixkat, gure iritzi eman, eta, bueno... Eta gero ireikutu eman gantzestekenian, Oidek, eta gero, azkenen zuzendarie, kanpo begirada emateko, ikutu emateiula, ez da? Bikain. Ander, bagitxestik hemen, behitu, Nitz da pizza inauk. Ondo aiaiz. Zegit, ogi, ondo hemen jende esate ziak askotan, nik etxekit asko zukaldazen, mingaina ematen bakik, venga, torri gurekin. Eta mingaina ematen juke, erki. Kutxilloi baino gehiago. Hoi berdiu hemen, hoi berdiu. Zukaldateko ni banitxo gero baita. Bueno, launak, hemen txe, aigea, esan deun bezala lanak aurreatu ditugu, ni dena garbi jautziet gero hemen dena salteatzeko, arrautza eskaldatu behar deu, gurina eta kurkumakin hau goxatu, eta horiek salteatu. Eta ingo duna bitartean, beste reportai bat ikustea doz. Osondo. Elikara jungo gea, eta elikan beti asko ikasten dugu. Orduan guazen ikastea bertara. Eguerdion, Monika naiz, eta elikan gaude. Gaur, etxeko kontserbak nola egin, azalduko dizuet. Etxeko kontserbak egitea da, elikagai galkorra kontserbatzeko, elikagaiak zagutzea murriztuz. Bestalde, sasoiko eta hurbileko elikagaiak urtean osoan zehar gozatzeko modua da. Mota guztietako elikagaiak kontserbatu ahal ditugu. Frutak, barazkiak, lekaliak, arraina... Elikagaien segurtasuna bermatzeko, 4 urrats jarraitu behar ditugu. Hauek dira. Higiene, manipulazio, sukaldatu eta konservazioak. Hasteko, higiene. Edozein elikagai manipulatu aurretik, garbitu eskuak, oholak, tresnak eta salak desinfektatu. Eta orain, materiala egokia aukeratu. Kristalesko potuak eta estalkiek garbi, desinfektatuta. Eta lehor, egon behar dira. Hori zer esan nahi du? Adibidez, baztertu estalkiek zikina lizunarekin edo puztuta. Ondo desinfektatzeko, irakin potoak eta estalkiak gutxienez 15 minutu eta zikatu lehortu arte. Urrengo urratsa, manipulazio. Goazen elikagaiak ontziratzea. Adibidez, gatza, limoia, ospina gehitu daiteke, kontserbagarri natural gisa. Potoa ez bete goraino, utzi 1-2 zentimetro goiko aldean. Eta azkenik, itxi hermetikoki. 3. urratsa, kusinatze egokia. 2 metodo daude eta oso garrantzitsua da egosketa denborak betetzea. Irakin baino lehen, ipini potoa vertikalean, estalkia gorbuntz jarrita, kasola edo eltzea urez bete, estali arte, eta utzi 3-5 zentimetroko tartea. Egosketa denborak. Ura irakiten hasten denetik, ordu betez edo 2 orduz, potuaren tamainoaren arabera. Presio eltzean lurruna ateratzen hasten denetik, 20 edo 60 minutuz. Bukatzeko, azken urratsa, konservazio. Potoa
jakin ondoren, ipini buruz bera lehortu arte. Egiaztatu, potoa ondo itxita dagoela, gorde jakitokian edo leku fresko, lehor eta ilunan. Oso garrantzitsua da jartzea zer elikagai dauden eta elaborazio data. Noiz konsumitu behar ditugu urte bat pasa baino lehen, behin irekita kontserba jan gehienez 2 astetan. Aipatutako 4 urrats betetzen ez badira, posible da Clostridium botulinum bakterioen toksinak sortzea. Gainera, toksina hauek oso toksikoak dira, nerbio sistemari eragiten diotelako eta berehala joan behar da larrialdietara. Espero dut emandako aholkuak baliagarriak izatea eta zuen etxeetan animatzea kontserbak egitera. Agur, eskerrik asko. Hau, Pamonika, eta gora zuen aholkuak. Egia esan, hauekin beti ikasten. Bai. Gaina datu oso interesgarriak ematen ditu, eta aholku mundialak, guain garrantzitsua kasoin biharrela, Kasoin, eta goxatu. Bueno, mil esker, eta gurean jarraitu berdu. Hemen txe behitu, Behitu krematxu egiteko, ze nasketa harrakaun perretxikokin. Hau ingozuna da, Ander. Kontuz, bertara bota, birrindu ingozu, gurina eta kurkumakin, bale? Hemen geho, aukeratu dugu gaur. Kominua nahi zula? Kominua. Ez zaizula gustatzen? Piperra utza bota. Ez zaizula nahi ezer bota? Ba ez bota. Baina ikutu pixat ondo etortze zaio. Eta gaina sanua dia, espeziak oso sanua dia. Bueno, eta hemen, ingo deuna da, salteatu. 3 gilarra baratzuri freskoa eta perretxikok, olio pixkatekin, eta hemen ura dakat, berotzen jarrietena, hemen eskalfatzeko garrautza, bale? Bueno, hau martxan, lanak banatuta, eta jarraitu erdu mingaina jomaten, bale? Horta etorri juk? Bai, hortan hona gatxik, Ander? Ontan baino hobea, handi behintzat. Moldatzen hau. Bueno, kontaigu, hor, kanguakin horri irakurri atela, kanguakin Maroko aldetikan, zein nuanan? Jo, oire beste saltxa bat. Asunto hauan, nire aserako asmo hauan, Erasmus ezautu nun laun batekin zuna replikatzea. Dauan, arekin zin, Mongol Rally. Mongol Rally. Bai, horron debiliko nituan. Pentsazak nahi inbiri eman ziteneako, igual pio junbergenike. Eta Mongol Rally hoidek, norbea bere etxetik, ulan batorrea jutea, kotxez. Eta gaina, bakoitze, habilidad libre, nahi duen tokiti, Euskaldune jun izan dut juk. Nela unau katalan hauan, baina jun izan dut juk. Lo que pasa, ditu, kilometro mordo bat, eta bueno. Eta oin neukean burun, oin neukean da, guan, denbo asko, diru asko. Gehitxo. Bai, eta, etzekit, ideoi burun neukela, derrepente ikusi nien, bazeudela alternatiba desberdinek, izan partez, Xumeo. Bakarrizketan bezala pixkanaga, ez da? Oidek. Eta zerean, Marrokosen gukau biletuenin, Marrokosen 1000etan, gaina zea zeukan, helburu solidario batekin baitare, zeuan ibilbide bat ikia, baina baitare ibilbide hortan, bidentzerean eskola eta ospitale moduko baten, materialare donatzeko zea horrekin. Eta hor animatu bitxon, bi Anderrok, nekin sofanatetzen Ander, dorroso, eta biok, eta orduan ingenin crowdfunding bat, eta ingenin dirue biltzeko zeuan, ematezan dirun arabera, kotxen tamainu desberdineko peatina bat jartzeko aukera emate genin. Eta gaina, donazioan araberare, esatekin, bidaia bukautakon, zure elkarte o etxe odana dalakon, azalpena emango izeu zeana. Eta izan, arrakasta desente eukizin kangue bete genin, goraino, amortio horrek topea jotzen zula. Eta kangua eukan ja? Kangua guan, Anderren kotxea eunero ibiltzen zula. Jendea jute guan, beste kotxe batekin, txikitzea eta lau bider lau? Edo kangu normal ba? Ez. Kangu normala, gaina asko kesatezik enan. Baina hau, honeako esik, ez. Hau deknik, nen eskala unekin zinea juteko ibiltzeten, kotxe berdine, berbea. Ona. Paliza txiki bat eman gitxoan, Ari. Baina, unuan, etorri guan, eta ja bere lan egin tamalez ja kenduzin
Anderrek. Ja, museo txiki batea emateko ere txarra ez duan. Baina, egizan... Eta penakin, ze behin nintzen duten, hoi pixka bota jok, beti espeziakin kontu zilera gaitu. Oide, pixka gehiago. Oide, gazontu. Vale. Boain birrindukoek, dastatukoek, eta ikusiko jaukatzen puntu ondo dakan, bale? Haure barru da. Penakin, bai, behin genin berriz gehiago ikeko zea horrekin gehatu bitxoan, noizpait berriz juteko zea horrekin. Eta, orduan urrengoa ze, ja bai... Mongoliaren jokungo zate, Bueno, aurrena igual berriz errepikatzeare ez duak etxarra. Ze egiedek oso ibilbide polit ezala, antolatu zuenak eta dituan, garai baten Paris-Dakar ikezanen, leheno Paris di, benetako Dakarrea Senegalea guan ibilbidea, da gero, hor gaiztotu inoan asuntoa, da gutuzien asiran Ego Ameriketa, da gero... Eta guain ze Arabia da, oidek, eta hauek antolatzaiek ibilituan, ibilbide hortan zehar, karrera nahi segika eta rutak apuntatzen. Eta orduan, egizan oso toki elegantetan ibilitxoan, bai basamortuti, eta ikusuen izkin toki batzuk, ezinak bate oikok, tonalde oitan turismo inezkeo ikusteko. Eta egizan, maite minuta etorri gitxoan, bai aventurakin, bai jendekin, bai prozesukin, ze azkenen aurretia segitxoan, bai materiala jasotzen, eta crowdfundingen jarri genin helburuare bete ingenin, eta oso politi izan nuan. Ze ona. Eta gero ondoren pixkat esperientzi kontatzen, azkenen izketako alako afizioa eukita, hortan, disfrutatu genin. Egia zan egin bini asko, mati, askotan ikusten dia, ruta horiek ez dakit, eskara joan iten dianak ebai, Euskal Herri pasatzen dianak, geho batzutan panda batzukin ebai, beste atzuk ite ebai, Honda Monkey moto txikillakin ebai, eta zatik, katxiz, la mano, denboa biardek, holako kiteko. Bai, denboa eskatzen. Zenbat denboa nintzen duten hori? Hoi izan nuan, aste santu bat izan nuan, da nik uste ite... igande bateti, 10 uste izela. Bueno, nahi kondo. Aste santu ez dala fijo, eta 10 bat egun... 10 egun aurrenengoan iristen baiz, ez da? Etapak hauan, eta geho gaina, zeukean ekipo bat mekanikona, eta zehozea abiriatzi bat imazitza ikene, momentu... Bai, da guk, aurreneko etapatila aberi, Kisto no dixea izan. Ze gertatuan, ze aberi mota, ze motorra behotuta, o... Iguan gaina pixka probatzeko, ondar pixka zeoan tokin sartu ditxoan, ataskauta gaitu ditxoan, da, hor pixkate alkar launtzeare bilatzeuan. Eta beste kotxe batzuk gehatu dituan guri launtzeko zintxa jarrita ateatzen, eta nik nahi gabe eskuprenuen jarrita utzin min. Orduan, beha gaina, kenduko guan eskuprenuen ez? Eman da eman da, azkenen gehatu dituan behaiek, enbragea erreta, Kiston enbragea zaila hor, ez da? Kiston erreusaie, kiston aventuran mila, geho zerean gallego batzuk, zerbeza fabrikatzaile galiziar baten patroziniokin, pizta gehiatzit emango. Eta esan omentzik Estrella. Esan omentzik zen nahi zuet, dirue o zerbeza? Zerbeza? Dardun, zerbeza mordo bat eman ziren, da gauetan gaubela pixka ditegen nien gallegoa ikin da. Egizan oso politi izan nuan aventura. Bueno, nola zio gori, potolo? Pixka potolo zeo, bai. Bai, bueno, emango itau da estatzeko. Krematxoa nahi dio, ez teo nahi fin-fina gotia, Ez teo nahi, ez lodi lorilla. Erdibideko bat. Egin gotenek, eman eurra, gelditu gabe. Eta niri goitenek urpizka gota horrea. Eman eurra, Honek, kangun hotxi iguala zeuek, Kangun hotxi iguala daukela honek. Bai. A ber, etorriko norbait repatzeare. Bueno, ingo deuna da, aurreatu lanak, zehatikan, gaur egun bat horrelako, inberdeuna da hau iragatzi, hor lasai, hau bukatu salteatzen, hau egitza listo dazkau, pixka gehiago emango jo, eta arrautza botako edonea, eta guantxe gatoz, platera gatzea. Bueno, esan dugun bezala, hau ondo sigortu, behitu, soinu euki berdu, kurruskari, hau egondo dazkau, eta hau, 2 minutu tardi joa, itxaltzen dut, eta 3. minutuan, maia gainia. Hola, xamurra oteko barrutikan, eta hori daztatu duan derrek, eta puntxuan jarri du, eta hemen dakau, betu ze kolore hartu duen, Azkenian, espeziak bere ikutu ematen joe gauzai, A ber, eta ondo da, esatu, nire hitzai guztat espezia. Bale, beti ez, baino, beti, itetu beti etxian, kalabazan krema eta beti berdin.
Kamete merdik. Hombre, astero pelikula iberdin ikusten dut. Ez pa. Gaur gauza gota, bihar bestia, goxatu. Ta hola gio juteaiz, ikusten zindiken horrena, eta zin izan beste. Hemen behitu, Behitu, Ona, behitu hola, jarrikoit. Batutan garbitzeko ere, batutan txukuno gelditzeko pixat zuringoa kenduta hola, baina, hau hemen erdin hola jarrita. Xak, ezin hobe. Eta horreite xotina nik guain, gatza pixat hola lorilla, eta hola kris pixat batzeko. Hau, zara, ja goxatzen hasi nau, Bai. Hemen, ingoituguna da, hogi kurruskari batzuk bota, hori bai. Puri aitetenian okrema etxian, alabak ez baetiten, hogila sigortuta, bronka. Bronka. Ez dula jango. Ez dula jango. Me katxizla, amar. Baina, inimer, eta dano guztu agateitu gero, Gero ez ditugu behantzako bakarrik iten, Alaba nahiz egin. Hombre. Bueno, eta hau botako ditugu gainetikan, gatza pixka botaio eta hau ere bai, Eta hau nagoela gainetikan bota batzuk. Gehiagi baino gutxio, hobeto, hola pixkat, gauza topatzeko ere bai jaten goazen bitartian. Bueno, Ander, azteko eta behin, jarraitu goxatzen. Bai, bakarrizketetan, ire holtza gainean, moroko aguten baize bai, eta gu hemen garraituko jau zukaldian. Ondo zeok. Placer bat, Nerea, plazerra. eta urren arte. Oidek, Vale. eskerrik asko, berdin. Bitu gauza bota bertzi otonei. Askotan itixitolako, Baina olio berdin tanto batola, Tiki. Hoixe faltazen. Nia, guain bai, guain jatea. Bai. Bueno, agur raunak. Aio. Jar arte.